amaika gara dinamikaren eragile sustatzaileok martxan jarriko dugun solasaldi ziklo bat aurkeztuko dizuegu. Bueno, etorkizuneko erabakiak hartzen ari direla ikusten ari gera, eta dinamika honen partean eragileok horien erabaki horien parte izan nahi dugu. Igual ezingo dugu erabaki krisi honetatik noiz aterako gean, baino bai nola aterako gean, ez? Burujabeago aterako gea zer egin dezakegun burujabeago izateko. Horretarako martxan jarri dugu solasaldi ziklo hau. Helburua duena erabakitzeko eskubidea eta burujabetza modu transversal batean lantzea eta arlo eta sektore desberdinetatik bi kontzeptu hauen intersekzionalitatea aztertzea du helburua. Urrengo asteazkenetik ekainera arte 7 solasaldi jarriko ditugu martxan. Konbentzituta gaude herri eztabaidak elikatzeko eta sustatzeko unea eta momentua dela. Eta horretan ba komunikabideek paper garrantzitsu bat dute eta izaten ari dira ere krisi honetan, eta horregatikan ba komunikabidei egiten ari zaten lan itzelangatikan eskerrak eman nahi dizkizuegu, eta kasu honetan bereziki berriari ba ziklo hau gurekin batera ekoiztu eta zuzenean emititzeko apustua egiteagatikan. Iatzen amabian 11 gara plataformakin batera mainguruan antolatuko dugu indarrean dagoen beti indarra daukan gai baten inguruan. Eratzeko eskubidea. Titulu esanguratsu batekin. Galeuska, Galizia, Euskal Herria, Katalunia, hiru herri erabakitzeko bidean. Tamaira hiru ahots esanguratsu, hiru ahots garrantzitsu ekarriko ditugu. Kataluniatik Omnium Cultural taldeko Marcel Mauri, Galiziatik Bia Galega taldeko Maria Xosé Bravo, eta Euskal Herriko ordezkaria Gure Esku taldekoa izango da, Amalur Alvarez. Maiatzaren 12an erakitzeko eskuaren gaineko maingurua. Pandemiak lehendik ere gaiztotzen ari ziren krisi guztiak, zaintzena, lurraldearena, ekonomikoa, soziala, ekologikoa, azaleratu eta azeleratu egin dituela esango genuke. Zorionez, lehendik ere geunden hainbat eragile, hemen gaudenak tartean, eredu aldaketa bat beharrezkoa zela esaten eta hildo horietan lantzen. Zer egingo dugu gure ongizatea berreskuratu eta honetan sakontzeko? Zein eragin du burujabetza guzti honetan eta gure bizitzetan? Solasaldi hauetan aukera izango dugu galdera guzti hauei erantzuteko eta batez ere erantzun berriak batera bilatzeko. Uste dugu lehendik egiten ari zirenak ez duela balio, iraganera itzultzeak ez duela etorkizunik eta erantzun berriak batera bilatu behar ditugula. Nork erabakitzen du eta nork ez, non hartzen dira erabakiak eta nola? Salbuespen egoera honen aurrean erantzun berriak nahi baditugu, ezinbestekoa da gobernantza ereduaz ere eztabaidatzea. Gure etorkizuna baldintza dezaketen erabaki asko herritarrongandik urrun eta gure ahotsa entzun gabe hartzen ari dira. Eta erabaki horiek hartzen dituztenek gehienetan ez dute gure jendartearen aniztasuna ordezkatzen. Zer egin dezakegu herri gisa erabakiguneak geroz eta demokratikoak izan daitezen? Buru jabetze prozesuak bete-betean eragiten du guretzat garrantzitsuak diren hainbat alorretan. Hezkuntza eta euskara, adibidez. Zenbat buru, hainbat aburu gure artean, gure herrian, ez da? Baina zergatik ez gara eseriko elkarrekin pentsatzera esate baterakoa nolakoa izango litzatekeen erabateko subiriotasunez eraikiko genukeen hezkuntza sistema. Edo zein da ekarpen egin dizaioken hezkuntza ekosistemak burujabetza prozesuari. Azken finean, zein da gure herriak behar duen hezkuntza eta horrek zer ze eskatzen duen, zein eskatzen duen sistema. Amaika gara solasaldiak herri bezala hausnartzeko eta akordioetara heltzeko planteatu dira. Solasaldi zikloari datorren asteazkean nahian emango digu hasiera, lehen solasaldi batekin,
naziometroa, termometro eta iparrorratz. Bertan Telesforo Montzon laborategitikan eta EHU parte hartuz ikerketa taldearen lehen naziometroaren ondorioak eta emaitzak laburtuko dizkigu Arkaitz Fullaondo, batzorri zientifikoko kideak, eta ondoren segidan Zelai Nikolasek, Xabier Barandaran, Floren Ahoiz eta Roberto Uriarteren arteko solasaldia gidatuko du. Martin Ugalde Kultur Parkean grabatuko dugu eta zuzenean zein naieran ikusi ahal izango da berria.eus eta amaikagara.eus web orrietan.